hartu atzera pentsua. Bueno, guk gaiagaz jarraituko dugu, Zigiluak aipatuko dugu. Osea que... Bueno, guk gatoz azaltzera, Unibertsitate Jakintzaren Komunikazioa Mondragon Unibertsitateko esperientziakit eta konkretuki gure fakultatearen kasutik, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien fakultatearen kasua. Egingo duguna da bai datuak ekarri, datu batzuk erakutsi, zein izan da gure ekoizpenaren ibilbidea, hizkuntza, errepaso bat ingo dugu eta zenbakietatik abiatuta hausnarketetara eta gogoetara joango gara. Eta gertuko die, aipatu ditugun hainbat gauza. Ikerketa zientifikoaren emaitzak ezagutzera emateko modurik ohikoena argitalpenak dira. Argitalpen zientifikoak izango dugu. Deitzen dioguna ekoizpen zientifikoaren bitartez egiten da. Guk gure kasuan zer hartzen dugu ekoizpen zientifikotzat. Guretzako die ekoizpen zientifikoa artikuluak, liburuak, liburu kapituluak, kongresuetako komunikazioak eta tesiak. Gero ikusiko dugu, zergatik erabiltzen dugun irizpide hau. Hor ere atzien badaukalako arrazoi bat. Gure kasuan, biblioteka arduratzen da ekoizpen zientifiko hau jasotzeaz, helburu desberdinak gatik, gizarteari ezagutarazteko, ikerketa amaitzaretara sarbidea emateko eta komunikazio zientifikoa arrasteko, azken finean, Gure kasuan ere jasotzen ditugu divulgazio argitalpenantzat hartzen direnak ere, ikerketa baten ondorio diren edozein lan azken finean, izan aldizkari zientifikoetan argitaratu direnak edo beste mota bateko aldizkarietan argitaratu direnak. Gure mapa pixka bat irudikatzeko nora doa, gure ekoizpena. Guk jasotzen ditugu artikuluak, monografia, kapituluak, komunikazioak eta tesiak gure katalogoan. Eta hemendik nora doa, kurrikulum aplikaziora, Mondragon Unibertsitateak badauka irakasle ikertzaileen kurrikulum aplikazio bat eta gure katalogotik argitalpenen datuak hartzen ditu. Kurrikulum beti gure webgunera doa, irakasle ikertzaileek profilak dituzte webgunean eta datu horiek ere hortik horra eramaten dira. Akreditazioak, rankinak, zigiluak, datu horretarako ere hortik ateratzen dira gure katalogotik. Gero ere badaukagu biltegia dela biltegi digitala, irekian gure jarduera akademiko eta ikerketa jardueraren emaitzak diren eta irekian jar daitezkeen gauzak biltegian jartzen ditugu irekian. Eta era berean hortik zabaldu egiten dira rekolekta fizitekoa denak hortik hartzen dituelako datuak eta OpenAir Europako proiektuak ere hortik hartzen dituelako. Badoa zabaltzen, ikusten dugu, zabalkunde bat badaukala. Hortik ere Dianet metrikaz, hasi dira agertzen metrika hitzak, ez dira bakarrik zigiluak, metrikak orokorrean, esango dugu. Horra ere bideratzen ditugu jar daitezkeen gauzak, zabaltzen doa. Google Akademikok eskolarrik ere hartzen ditu hortik datuak, eta gero beste aldean ditugu ikertzaileak berak propio egiten duen zabalkunde hori, Bere hortzit zenbakia, orain gero eta gehiago zabaltzen ari dena eta eskatzen ari dena, datu base batean argitaratzen duzunean adibidez Scopusen, Elsevier-rekoa dena edo Web of Science-en, automatikoki beste profil bat sortzen da, eta hor zure argitalpenak jaso egiten dira eta bestelakoak, Akademia, ResearchGate, badoa, zabaltzen doa, gu jasotzetik zabalkunde bat dago. Ikerketa atari bat ere garatzen ari gara, Unibertsitate La Riojako proiektu batekin, eta horre ere jasoko dira argitalpenak, ikerketa proiektuak, tesiak eta bar. Irudikatzen dugu, nora heldu aldan, ez bakarrik argitaratzen dudala, baizik eta gero horrek ukieken zabalkunde hori. Gure ikerketa eremuak garrantzitsua daia zehaztea direla hezkuntza, komunikazio, humanitatea, kooperatibismoa. Zergatik, gero ikusiko dugulako, zentzua, esan nahi dute zigiluak, akreditazioak ez dira gauza berdina ingenieritza batean edo gure arloan. Datuak esan dugu, ekoizpen zientifikoa zenbakitan, guk ze argitaratzen dugu, batez be, artikuluak, liburuak, kapituluak ikustu duzue, artikulak 135 diela, kongresuetan komunikazioak asko egiten ditugula ere, hortik ere zabaltzen dugu gure ikerketa emaitzak, kapituluak 1,5,
liburuak 12 eta gero tesiak txikitxoa da, ez? Hor gabiz. Ze hizkuntzatan argitaratzen dugu? Euskaraz batez ere, gure ekoizperan 43% euskaraz da, 37% gazteleraz, ingelesez 17,5% eta gero frantsesez gutxitu egiten da, eta beste hizkuntza batzuetan zer argitaratzen da, baina, lagina oso txikitsua da. Non argitaratu dugu? Jakingarriak dala gure fakultateak argitaratzen dagoen aldizkari bat, bai? Eta gero, lehenengo 7 aipatu ditugu, bai? Tantak, Ustaro, aipatu dira aurreko hitzaldietan, eta eskerrak existitzen direla, bai? Seguk asko argitaratzen dugu zuek ekoizten dituzuen iturri hauetan, bale? Lehenengo 7 euskeraz dira, bai? Batez ere euskarazko iturrietan argitaratzen dugu, baina, beste batzuk ere agertzen dira hein txikiagoan, bale? Sarbide irekiaren inguruan ere hitz egin da, bai? Open access, gero eta hor dago, ez? Gure ekoizpeneko 22% daukagu sarbide irekia momentu honetan, baina da atzerako lan bat egiten ari garelako, bai? Azterketa bat, gaur egundik atzeraka, zer jarri daiteken, zerrez, igual bateren batek klinikia kontaktatu dut esateko igual dugu gure ikartzaile honen lana gure biltegira, bai? Baina lan hori egiten gabiz, ez? Orduan, zenbakiak ikusita, bai? Goaz zientziaren edo ikerketaren neurketara, bale? Aipatu ditugu akreditazioak, bai? Zer gertatzen da, unibertsitatearen alorrean kalitatea ebaluatu egiten da, bai? Eta lortu behar dira akreditazioak, bai titulazioenak, bai irakasleenak eta baita ikertzaileenak ere. Hemen sartzen gara, sistemak eramaten gaituen horren barrura, bale? Zer da neurtzen dana, argitalpen zientifikoaren kalitatea. Ez zure artikuluarena, edo zure kapituluarena, edo zure liburuarena, baizik eta argitaratzen duzun iturri horren kalitatea neurtzen da. Hori argi uki beharreko kontzeptu bat da, ez? Eta zeren arabera ebaluatzen da, zertan neurtzen da kalitate hori? Adierazle bibliometrikoak deitzen dianak, ez? Batez be, aipamenak. Zenbat aipamen jaso dituzun, bataz besteko, nork aipatu zaitzu, zuk nor aipatu duzu, bai? Horretan, oinarritutako sistema horretan sartzen gara, bale? Badaude azken aldian gero eta gehiago entzuten hasi diren beste metrika alternatibo batzu ditzen direnak, Almetrix, ez? Eta honek egiten dutena da, eragin sozial hori neurtu. Oina hasi gara entzuten eta indarra hartzen doan, baina momentu honetan sistemaren barru, irizpideetan ez daude kontemplatuta, bale? Honek neurtzen dutena da, sare sozialetan dituzun aipamenak, Wikipedian, albisteetan, edo dokumentu eta txostenetan, bale? Aipatu dena lehen, iturrien kalitatea dela neurtzen dena, ez zure ekoizpenarena, bai? Eta kontutan hartzen dira, lan kopurua, zenbat aipamen jaso dituzu, zuk zeintzuk aipatu dituzun, eta horrako gauza, bale? Arrotzak egiten zaizkigun hitzak, aipatu ditugu. Zigilu hauek dira akreditazio prozesuetan eskatzen diren irizpideen arabera, da dira, 6 urtekoak ere, gero eta gehiago entzuten ari garen akreditazio mota bat da, eta dira Web of Science, dala Len Thompson zan, orain Clarivate enpresarena da, Scopus, Elsevier-rena dela, eta horren barruan daude inpaktu adierazleak esaten dienak dela JCR, SJR eta kuartilletan banatzen diren hauek, Q1, Q2, Q3. Orduan, gure ekoizpenaren analizi hori ikuspuntu honetatik egiten baldin badugu, zer dago bat datu base hauetan, gure 100 honetatik bakarrik dago Web of Science-en 7,4. Scopusen 6,7, JCR-en 2,5 eta SJR-en 4,9. Nahiko adierazgarria da. Eta hauen, kolorez dauden hauen 80% azkenengo 10 urteetan argitaratu da.
eta horren 50% azken 5 urteetan. Hau da, joera bat dago horretarako. Orain arte, ematen du ez dugula joera hori euki, baina horretara bideratzen gaitxue, zango dugu. Euskeraz, zer dago adierazle bibliometriko hauetan? Ezer gutxi. Web of Science-en gure ekoizpeneko 6 argitalpen bakarrik daude. Scopus-en 1, JCR-en 0, ez dago, ez daukagu ezer, euskeraz, eta SJR-en 1 bakarrik. Liburu eta kapitulen kasuan, Unibasq edo Anekak erabiltzen dituzten irizpideetan aipatzen da beste adierazle bat dela Scholarly Publishers Indicator, SPI, hau. Eta horrek aurkezten ditu argitaletxeak, kasu honetan ere argitaletxea ebaluatzen da, ez zure artikulua edo liburu, oza, kapitulua edo liburua. Horrietatik bi zerrenda daude, argitaletxe estatukoak eta nazioartekoak. Gure kasuan, nazioarteko horretan, gure liburu eta kapitulen 7,5 bakarrik dago, eta estatuko zerrenda horretako argitaletxetan 13,25. Horietatik 19 argitalpen ditugu, eta horietatik 15 eskerrak ere Euskal Herriko Unibertsitateko argitalpen zerbitzukoa dira. Kongresuetaz ja ez da hitz egiten, kongresuak dira gure bigarren lan kopuru gehiena aurkezten duguna, 470 gora dauzkagu, zenbat daude Web of Science-en? 14. Eta Scopusen 2. Hau da, 0,74. Guk egiten duguna asko da transferentzia ere, ez? Enpresekin elkarlanean, eta transferentziaren komunikazio hori batez ere egin izan dugu orain arte, jakingarriek aldizkariaren bitartez, dala gure aldizkari propioa, 1980 urtetik kaleratzen dena, hori ere ebiltegian daukagu irekian, osorik, bilduma osoa, eta, zorionez, azken zenbakitako bat, kontsultatu eta, biltegi osoko kontsultatu denetakoa da. Orduan, irekian jartze hori eta bada bide bat, datu horiek feedback hori jaso alizateko, ez? Nondik sartzen da, kontsultatzen duen, eta horrelakoak. Arte, zenbakiak. Bale, placer bat, hemen egotea. Eta zenbakietatik abiatuta gogoeta batzuk, ezta? Gaur egun batez ere ikerketa argitalpengintzarekin lotzen da, hortik ebaluatzen dalako nagusiki, ezta? Eta guri argitalpen gintza horretan eta euskaraz jarduteko bokazioa duen fakultate batetik sortzen zaizkigun dilema batzuk, ezta? Planteatuko ditugu titularretan, gero denboraz justo gabiltza, eta gero igual solasaldian sakonago garatzeko. Gai batzuk atera dira ja, bidali zigutenean gonbita, gu galdera hauei, galdera bateria bat zetorren, eta guri hauek iruditu zitzaizkigun motibagarri edo gure perspektibatik. Batetik markoari dagozkionak, hau da, euskaraz argitaratu nahi baduzu, zer egin behar duzu horra aipatzen den behirazko sabai horrekin, ze problema sortzen dira hor, eta bigarrena, gero marko horren barruan zelan joka daiteke, ezta, zure ezagutza zabaltzeko eta. Lehenengo mezu bat. Karrera akademikoa egin nahi baduzu euskeraz, lehenengo urratza izaten da euskaraz edo edozein zeretan, lehenengo urratza tesia egitea izaten da, ezta? Eta tesia euskaraz egin nahi baduzu, lehenengo mezu, hau Martin Barker, berizbideko ikerketa arduradunak esaten zigun, lehenengo eta behin egin behar dena da, gaia pentsatu eta 3-4 urte zelan finantziatuko dituzun ondo pentsatu, ezta? Eta horrek ze eramate zaitu bekaren baten bila joatera. Eta beka nagusiki gure kasuan izaten da Eusko Jaurlaritzaren doktore aurreko beka, ezta? Eta hor jasotzen duzun lehenengo mezua izaten da, euskaraz egin nahi baduzu, pixkat, ez dut esango oztopo lasterketa, baina pixkat problemak edo zeharkako bideak hartu beharko dituzu. Ze adibidez, nire garaian ezin zen euskaraz aurkeztu, gaztelaniaz defendatu behar zenuen, doktorego aurreko beka horren epaimaian zera, zure proiektua,
gaur egun alda, baina itzulpen sistema bidez, eta pixkat da, ja, lehenengo mezua ja hor jasotzen da, ezta? Pixkatxu bat ez tala izango bide erraza. Gero urrengo urratza, behin tesia eginda edo tesia egiten ari zaren bitartean ja irakasle bazara, izaten da irakasle modura akreditatzea. Eta hor badaude, hemen badaude elemento konpensatzaile batzuk, aurre ikusita, esan dezagun, eta hau da, zu unibertsitateko irakasle modura akreditatu behar zarenean, aurre ikusita daude euskarazko zure jarduna balioesteko mekanismo batzuk. Horre horiz ikusten dituzue, adibidez, doktorego tesia nazioartekoa edo euskarazkoa pare jartzen dira, eta oso ondo dago hori, berariaz esaten da, doktorego tesia, euskaraz idatzitako eta aurkeztutako tesiak nazioarteko tesien maila berean balioetsiko dira. Hau da, konpentsazio mekanismoa dago hor, ezta? Edo, hor bestean, esaten da, euskaraz egin diren dozentziari dagokionez, ezta? Euskaraz egin diren atala honetako irakaskuntza jarduerek 120 gehiago lortuko dute balioespenean. Beste konpentsazio mekanismoa sartuta dago, eta oso ondo dago. Gertatzen da, gero urrengo urratza izaten da, irakasle modura akreditatzea, eta urrengo urratza izaten da, ikerlari modura akreditatzea, ezta? Eta hor ja mekanismo konpentsatzaileak ez dira inagerikoak edo zuzenean ez daude, ezta? Adibidez, gure kasuan, karrera akademikoa egiteko, 6 urteko akreditatu behar duzu, eta horretarako argitalpen inpaktudunak behar dituzu. Guk egindako bilaketaren arabera, behar bada oker gabiltza eta zuzendu, baina gure kasuan, Web of Science-en, klaro, euskaraz argitaratzeko bokazioa daukagu, orduan nahi dugu, ezta? Web of Science-en dagoen indeksatuta dagoen aldizkariren bat, eta guk 3 horiek, gure arloan 3 horiek dauzkagu identifikatuta, euskara, ausart eta ars bilduma. JCR-en ez dago, Scopusen horra gari zaizkizuenak, eta SJR-en ere horiek, ezta? Karo, honek zer dakar, oso agertoki zaila dela hau euskarazko aldizkarientzat. Uztarok adibidez, alegin bikaina egin zuen, eta sekulako lana, ezta? Eta txalotzekoa benetan, Latindexen 33 irizpideak betetzen, eta hor posizionatzen, ezta? Baina guk aurreko zerera jo nahi badugu, 6 urtekora akreditatzeko, Web of Science-en ez dago uztaro, edo ez dago zerean, eta gure irakasleei ez die balio. Eta hor dagoen bakarra zein da, adibidez Web of Science-en euskera. Baina euskera agertzen da Emerging Sources Citation Index horretan, baina berehala dator oharra, garrantzi txikia, relevantzia baja, ezta? Honek ze ondorio dauka, agertokia zaila da euskarazko aldizkarientzat, gero komentatuko dugu, igual astia badago Josebaren proposamena, ze oso interesgarria iruditu zait, eta panorama zaila da baita euskeraz ikerketa publikatu nahi duenarentzat eta bere burua akreditatu nahi duenarentzat, ezta? Gure kasuan, UESin 18-19 aurkeztu ziren lehenengo ikertzaileak akreditazioetara eta hor ikusten duzuen moduan. Aurkeztu beharreko 5 argitalpen nagusien artean ez dago euskarazkorik. Inork ez du aurkezten euskarazkorik, edo kasurik onenean, hau neure kasua da, ordezko 2 sarditzakezu, euskera dagoenez Web of Science-en, euskera sartzen duzu, ordezkoen moduan, eta ordoa, ezta? Eta orduan, beste faktore bat, gogoetarako, klaro, aldizkari hauetan geroz eta gehiago primatzen da, edo saritzen da, unibertsitate desberdinetako ikertzaileek batera argitaratzea, eta ikerketa proiektu baten testu inguruan egiten da hori normalean, klaro, zuzlan animatuko dituzu beste ikertzaileak, beste hizkuntza batzuetan dihardutenak, ez zaie interesatzen euskeraz argitaratzea, klaro. Eta, hala ere, eta maitzen joateko, hau prestatzen ari ginela guk ikuste genuen sistemak eta dinamika denak eramaten zaitu euskaraz ez argitaratzera. Hori horrela izan da UESin, azkenengo 5 urteotako historiko txiki bat eginda,
Bueno, eusten diogu proportzioari, pixkat ikusten duzu 2017an gaztelaniaz eta baino 3 aldiz gehiago publikatzen genuen euskaraz eta inglesez baino desente gehiago, eta 4 urteren buruan antzera segitzen dugu, baina horretarako pixka politika egin behar da. Mekanismo konpensatorioak sartu behar dira. Gure kasuan adibidez, orain ari gara, datorren urteko dedikazioak negoziatzen, eta irizpide batzu daude, SJR baterako argitaratu nahi baduzu, honen beste ordu. Gu zer egiten dugu, SJR bateko 4. kuartil baterako ematen den ordu kopuru berbera euskerazko entzat eman. Euskaraz idatzi nahi baduzu, pareko ebaluazioa duen aldizkari batera bidaliko baduzu, orduak izango dituzu. Baina hori da, fakultateak mekanismo konpensatzaile bat sartzen duelako. Berdin, tesi argitalpen bidezko tesien kasuetan. Eskatzen dugu 3 JCR edo 3 SJR, ezta? Baina, geukala erabakita, mekanismo konpensatzaile bat sartzen da, euskarazko argitalpenak ere primatzeko, eta nahi baduzu 3 JCR edo 3 SJR, edo horietako bat kendu eta sartu euskarazko bat pareko ebaluazioa daukan zera batean. Horretaran indoan, pixkat... Minuto bat. Mekanismo konpensatzailea behar dira, bai ala bai. Dozentziarako aurre ikusita daude, nazioarteko tesiek ere euskarazkoen pareko jartzen dira, baina gero ikertzerakoan ez dago horrelakorik, ez da? Hor ere mekanismo konpensatzaile batzuk beharko genituzke. Eta gero hau zelan komunikatu, ipatu da Open Accessa ipatu daia, gure ustez euskaraz, ja berez mugak baditu euskaraz aritzeak, Open Accessa oso bide interesgarria da, ahalik eta mugak gutxien egon dadin. Orzid eta Google Scholarren irakasle denak horretara bideratzen ari gara, eta gero, iruditzen zaigu oso bide interesgarria baita, ResearchGate edo akademia moduko sareak baliatzea egiten dugun hori sozializatzeko, ezta? Gure kasuan duela urte batzuk akademiaren aldekoa zen bilakaera, baina azken buelta eman du eta orain ematen du ResearchGate doala gorantz, ezta? Lehen aipatu dugu sarbide irekiarena, hor interesantea da, anekak hartu duela ja norabide hori, esaten du, se recomienda, momentuz gomendioa da, baina en el futuro será obligatorio, ezta? Unibaskek oraindik ez du horren arira, urrats hori ez du eman oraindik. Eta amaitzeko, aurrera begirako batzuk, hor iradokitzen ditugu, gero nahi izan ezkero, solasaldian edo sakondu ditzakegun kontu batzuk. Hori, zuzen jokatzeko, gutxienez ordu berri bat osatzeko 5 minutu falta dira, orduan zuen alaitza edo baterak edo iritziak edo... Ni botako dut bat, bai kalitate zigilu eta guzti hori gehienetan behintzat aipamenak baloratzen dira. Google Eskola hor dago, oso demokratikoa da, eta adibidez gero eta gehiago erabiltzen da sarietarako, ez ibilbide akademiko dako, baina sarietarako gaur egun seguruena da gehien erabiltzen da. Orduan nik uste behar degula da mekanismo horiek, baina behar degula ere euskaldunak zitatzea eta irakurtzea. Bibliografia hori, eta niretzako hor funtsezkoa da ireki izatea, baina baita ere, nik uste, idazle horien artean kultura hori zabaldu behar dela. Nik gazten gustatuko ditzaidak, norbaitek ikartzea, zenbat gazte kongresuan, zenbat aipamen daude euskeraz. Euskerazko referentzia direnak, ez? Orduan, ikusten duzu pixkat ikaslarien artean joera hori dagoela edo bultza daitekela edo... Igual zu perspektiba. Hori ariketa interesgarria izango zen, ikustea hartzea ikergazte bat eta ikustea zenbat aipatu guk zenbat aipatu dugun euskara eskolan horretan, ez? Hori ikerketarako bide bat izan da. Ikerketa eta oso zaila. Ez, baina, interesgarria datu bai. PDF horiek hor daude eta...
interesgarria datua, bai, eta hori gero eraman alda beste hauetara ere, ez? Web of Science edo Scopus batera zenbat, ez ditugu euskaraz idatzitakoak datu base horietan, baina igual bai gure idatzitan aipatu ditugunak euskaraz eta bide bat izan alda, ez? Hori interesgarria da. Azkena kafea badator. Niri oso interesgarria egin zait, lehen Josebak aipatu duena Elsevierrena eta adibidez Katalanek, Catalan Journal of Communication and Cultural Studies, horiek intelekten gana jo dute eta intelekten bidez Scopusen, ez da. Eraztu zaita aipatzea European Science Foundation. Claro, bereizten ditugu publikoak eta pribatuak. European Science Foundation publikoa da, baina beren eragina nahiko mugatua alan dabe interesantea, zatu dago erin orain Oslotik gestionatzen da, eri bide bada, gero Scopusera joteko, baina Scopuseko bidea hori da, da, presa pribatua da, negozioa da, eta bardin zaie, euskeraz edo rusos, kontua da, indartzea, eta Thomson apuntatu du Scopusen lehia badagoelako. Baina guretzako hurbilago eta oraingoz zerbirra. Naiz eta ez dugu baztertu behar, ez da ezinezkoa Thomsonerekin negoziatzea bez, Horretarako amerikanoak laguntza behar dugu. Bai, bueno, igual kafean, Amaia eta Aitor, baina mekanismo konpentsatzaileena asko interesatzen zait Deustuko Unibertsitatera ere eramateko. Ez dakit idatzita daukasun edo, baina oso ideia hona da. Eskerrik asko. Vale, hemen utziko dugu momentuz,